ikasiko dugu, bale? Lehenengoa trentza bat izango da. Hortarako, 3 zati moztuko dugu, gure kasuan, horia, berdia eta urdina. Lehenengo pausua, 3 elkarrekin korapilo bat itia. Korapilo ainta gero, mutur hau nun bai lotuko dugu edo lagunen batei esango jogu heltzeko. Hiru hariak ezberdin du, eta nahasten hasiko ga. Bat azpitik, eta gero bestia. Azpitik, azpitik. Berdia, horia. Urdina, horia. Bukatu dugunean, nahi dugun neurrian, berriz hasierako korapilo berdina ingo dugu. Eta pultsera bezala, hankian, eskuan, lepuan jarri dezakegu. Kaixo lagunak, beste pultsera bat iten erakutsiko dizuet, bale? Hontarako, gutxi gora bera neurri hontako 4 hari moztuko dugu. Gure kasuan, 2 more eta 2 laranja hartu dugu. 4ak elkarrekin jarri, eta mutur batian korapiloa ingo dugu. Eta beste pultseran bezala, norbaitek heltzen badigu hobe. Gu nahi dugun ordenean jarriko dugu, adibidez, laranja bat, more bat, laranja bat, more bat ingo dugu, txandaka. Eta lehenengoakin hasiko ga. Naranja hartu, eta hurrengo harian korapiloa ingo dugu. Bat, eta 2. Haria utziko dugu, eta hurrengo hartuko dugu. Kasu honetan, naranja. Beste 2 korapilo. Bat, 2. Haria utzi, eta hurrengoa. Bat, 2. Hari honekin bukatu dugu. Hurrengo hartuko dugu, moria. Eta prozesu berdina ingo dugu. 3 haritan, bakoitzean 2 korapilo. Bat, 2. Hurrengo haria. Bat, 2. Eta hurrengo haria. Bat, 2. Hari honekin bukatu dugunez, hurrengoa. Bat, 2. Bat, 2. Jarraituko titen ja.
Nahi dugun neurria egin dugunean, hasieran bezala korapio bat ingo dugu ari guztiekin. Eta listo, posible dugu lotu. Kaixo kuadrilla! Bueno, gaur ingo dugu pulsera bat. Hortako berdugun materiala izango da ari zati bat. Orduan, hasiko da. Hartuko dugu, hemendik nola, aria. Jarriko dugu bihatzakola eta ingo dugola. Ingo mendika, buelta bat eman, eta bigarren bueltan sartuko dugu aria hemendik, erditik. Eta holaz ingo dugu askatu. Korapia ondo dola ziurtatzeko, behitu behar duguna da, aber aria muitzen dinola. Oan ikusten dugu muitzen dela, orduan ongi nago. Pulserekin jarraitzeko, inber duguna da hau heldu. Aldugu, edo norbaitek eutxi, gure kasuan norbaitek eutxiko digu, edo aldugu ari zati hau nunbaitea lotu ez askatzeko. Orduan, hartuko dugu hola, eta eukiko dugu borobil bat eta ari bat. Orduan, inber duguna da arila borobiletik pasa. Hola heldu eta tira, hemendikan tira. Tira korapioa sortu arte. Hola denboa guztia. Soka hau azpitik sartu, barrutik, eta